Beno, egunon, eta ongi etorri, gu Babazorra irratsaioko kidea gara, Maili Garazi, Maier eta Irati, eta gaurkoan, agurtzanek esan bezala, dakarkizuegu nondik nora feminismora deituriko hausnarketa espazio hau. Ekintza honen helburua da aste feministaren harira, emakumearen askapenaren inguruko borrokako ideia, ikuspuntu, bide, militantzia, tipologia ezberdinak ezagutzea. Berez ez da eztabaida esparru bat, baizik eta bakoitzak bere hausnarketak plazaratzeko eremu bat sortzea. Hori litzateke helburua. Bueno, zer baino lehen, hasiko gara programa honetan parte hartuko duten pertsonen aurkezpen egiten. Ordenean daukagu Eider, dela Gaztedi errugbi taldeko kirolaria. Gero daukagu Irantzu, artista internazional gaztiztarra. Usue, dela ikasle abertzaleakeko kidea. Isarraitz, ernai taldeko kidea. Eta azkenik Joiz, Itaia taldeko kidea. Eta bueno, saio honekin hasteko egingo dugu lehenik eta behin, bakoitzaren bizitza edo etapak nola bizi dituen borroka edo feminismo honen baitan, eta hasiko gara aztertzen etapa desberdinetan nola bizi duten hori eta partekatuko ditugu bizipen desberdinak. Bueno, lehenengo etapa haurtzaroa izango da, orduan hemen ditugunez adin desberdinetako emakumeak, beraiek bere ikuspuntua esateko, eta orduan, lehenengo botako dugu galdera orokor bat eta bakoitzak erantzutea nahi duen bezala. Orduan, lehenengo galdera izango litzateke nolakoa izan zen zuen haurtzaroa eta ze testu ingurutan hasi zineten. Orduan, nahi duenak hasteko. Kaixo, egunon. Nire haurtzaroa, ni 87an jaio nintzen, eta, nire familia, eredu heteropatriarkal batean jaio nintzen. Nun, aitak ekartzen zuen dirua etxera, eta amak etxian lan egiten zuen, eta gure zaintzan ibili izan, ez? Orduan, hor jaio nintzen, eta gero ibilbide bat izan da bizitzan zehar. Eider naiz, eta, ni 85ean jaio nintzen, nire gurasoak oso gazte nintzela banandu ziren, nahiko familia heteropatriarkado batean jaio nintzen bebai, baina berez nitaz arduratzen ziren batzuetan aitonamonak, eta, herriko aitonamonak ziren, orduan, mutilak berez egiten zituzten landako lanak eta berez neskei ezitzen ziguten gehien bat etxeko lanak egiten, ez? Beste alderri bat. Ni Usue naiz, eta nire haurtzaroa ez dago hain urrun, ni 2003koa naiz, orduan ez dakit zer esan, supongo nire haurtzaroa zuen antzekoa izango dela, orduan ez dakit ni haurtzaro normal bat izan nuen, nire bi gurasoak lanean, eta ez dakit zer gehiago izan. Ni jaio nintzen 2002an, orduan ere nahiko gertu, eta esango nuke nire kasuan, bai jaio naizela igual eredu normatibo baten baitako familia batean, baina egia da balore askatzaile batzuen baitan ere izan nintzela ezia, gurasoak ere izan direlako herri mugimenduaren parte, eta hor ere jaso izan zituztelako irakaspen batzuk, baina hala ere, oraindik ere badaukagula asko ikasteko, eta seguru hemendik aurrera ere eredu hobeak izango ditugula, baina hala ere, nahiko positiboki baloratzen dut izan nuen heziketa prozesu hori. Bai, ni Joiz naiz, eta, nik uste hemen guztio gure bizitzari buruz hitz egiten dugunean, hitz egiten dugula ere gure garaiko egoera baten, islada baten ondorioz, ez? Azkenean guztiok izan ditugu baldintza sozial antzekoak, nik ere nire gurasoak aita eta ama, nire kasuan biek lan egin izan dute, eta
Bueno, nik uste ez dela oso ezberdina igual zuen egoeratik, ez? Azkenean, oinarri berdina izan da edo eta baldintza berdinak existituta badagoelako ere pues, esperientzia guztien nolabait unibertsalizazio bat, edo orduan, ez daukat beste askorik esateko haurtzarari buruz, denok bizi izan dugun azken finean, jolastokian neskekin ibiltzen zirela, mutiekin, jolasterako orduan ere joku, konkretu batzuk jolasta genituela, ez, orokorrean, orduan ez gehiago aipatzeko horri buruz. Eta haurtzaroa utzita, jarraituko dugu nera bezarora, ez, pixka bat galdera berdina botaz edo, baina orain ere nahi dugu pixka bat beste leku batzuetan nola bizitzen zenuten, nolakoa izan zen zuen esperientzia, nahi dut, eskolan, institutuan eta horrela, kasu horietan zein zen zuen egoera edo nola bizitzen dituzten espazio horiek. Nire kasuan, adibidez, nik uste dut nera bezaroa izan zela pitin bat barneko errevoluzio bat, ez? Non ikusten duzun zer ez den zu nahi duzuna zure ziketarako, zer nahi duzun azteko, eta, momentu horretan adibidez nire lengusuekin edo etxean, pitin bat planto egiten nintzen, da betik esaten nintzen zeba, ni jaso behar ditut platerrak edo etxea garbitu, eta zu joan behar zara adibidez, zura mostera edo beste gauza batzuk egitera, ez? Azkenean, beti erantzun berdina, zuri tokatzen zaizu, zu nahiago duzu egitea zeo zer fisikoa, asko zobe da etxean egotea garbitzen. Ni adibidez alderdi horretan ez nengoen ados, baino ez zintuzten usten adibidez gizonezko lanak egiten. Gero pitin bat hasi nintzenean, orduan esan nun, ez ni nire osabekin joango naiz, zura mostera, edo landako lanak egitera, eta beste batek egin ditzala etxeko gauzak. Ni nerabean, nik uste nerabea dina dela, apurtxo bet, norberaren burua ezagutzen garen adina, eta apurtxo bete hori, kanpora begira ez nola erakutzen nahi dozun zure burua, ez? Orduan, ni izan nun hor aldaketa gogorra, ni ardi beltza izan naz, etxean, bizitza osatzear, eta neba oso formala zen, eta bera medikoa da, así que gu gara guztiz kontrakoak. Eta nerabea din horretan, nik uste, eskolan, uste dut ere, emakume hori agian ahotsa altzatzeko ez dakit eskubidea edo apurtxo bet ez zegoela berdindua, ez? Osea, nolabait mutilak, gu jolasten genuela futbolara, eta ez dakit mutilek egiten zituzten kirol horietara, baina aldi berean uste dut, hori ahotsateatzearena kostatzen zitzaigula gehiago, ez, eta apurtxo bet epaiketa zegoela gugan, ez, emakumeengan. Eta etxian ere, hori garbitzarena eta hori ere, ez, neba bat izan da, gainera helduagoa, ni baino helduagoa, baina niri esaten ziaten hori garbitzarena, eta nire nebak telebista ikusten zuen bitartean. Orduan hor ere, apurtxo bet borroka, eta nerabea din horretan, apurtxo bet izan nun aldaketa, eta apurtxo bet, hor liatu nun pitintxo bet, ez? Eta, hori nire burua finkatzeko asmotan, ez? Eta ez naz da mutzen ere, ez? Eta izan zen prozesu bat, ere nire burua islatzeko. Nire nerabezaroan izan zen nire lehenengo kontaktua politikarekin eta militantziarekin. Hasi nintzen grina horrekin, gauzak aldatzeko grina horrekin, ikusi nituen zenbait gauza bai nire inguruan edo gizartean aldatzeko, ez nengoela ado, supongo hemengo askok baita bizi izan duzuela horrelako
jarrera edo ez dakit nola esan, eta hori bai izan zen lehengo kontaktua politikarekin, egia da hasi nintzela interesatzen emakume auziaren inguruan, eta hortik gero pues, gaur egungo militantziara. Ni gogoratzen dudan gehien, bizi izan nuen gehien esparru zen ikastetxea, gero nire lagunekin eta familiarekin, zimaz du gogoratzen zerbait konkretu edo espezifikoa orain kontatzeko, ez dakit lagun talde normal eta familian, ez nituen bizi horrelako egoera, nire familian guztiok egiten genituen etxeko lanak eta zimaz. Nire gogoratzen dut gehiago nire bizipenak ikastetxean. Eta hori. Bai, nik ere nahiko antzeko, igual nera bezaroa bai izan zela momentu bat, non hasi nintzen jartzen, igual gizartean edo eta klasean ikusten dituen hainbat gauza zalantzen, ez? Klasean adibidez, historiako klase batean, zergatik ikuste ditugun guztiak gizonak diren, ez? Hori igual zalantzan jartzen hasten nintzen, ez? Badaudelako emakumeak, erreferenteak direnak, baino lantzen ez direnak eta izkutuan mantentzen direnak. Eta gero ere bestalde igual nera bezaroa izan zen, politika gintzan ere hasteko momentu bat, horra hasi nintzen igual militantzian, ez? Hasi nintzen nire kasuan ekialden ikasi nuen, ekialdeko ikasle mugimenduan hasi nintzen ere militatzen, eta horra hasi nintzen errealitate ezberdinak ikusten, eta nire burua ere formatzen, ez? Uste dut badela, eta uste dut bizitza osa badela formakuntza etapa bat, eta une oro ari garela gauza berriak ikasten, eta uste dut nire bezaroa hor kokatzen dudala, ez? Eta ikusten nuen bai, igual ingurukoek etzutela interes hori, igual banengoela hainbat gaietan murgildua eta nire lagunak ez, eta hor bazegoen desberdintasun bat, ez? Nik igual gauza batzuk zalantzan jartzen dituen eta nire lagunek ez. Eta hori nabaria zen. Baina hori, nik egin bat esango nuke izan zela formakuntzarako etapa oso garrantzitsu bat. Bai, nire kasuan ere, ni ere politikara hurbildu nintzen, ez hainbeste militantzia forman, baizik eta baneukalako ezin egon bat, edo ikusten dituelako injustiziak zeudela, baneukan nolabait kontzientzia sortzen hasi zitzaidan gai ezberdinen inguruan, ez? Ta niri justo tokatu zitzaidan ere testu inguru bat, justo 15M ditzen dena, bere garaian asko hitz egiten zela politikari buruz, kaleak hasi zirela betetzen, plazak hasi zirela betetzen, bazirudiela aldaketa baterako aukera miskinaren beste aldean zegoela, ez? Orduan, testu inguru hortan ere, hasi nintzen, berak esan bezala, formakuntza bat jasotzen, igual autore ezberdinetara jotzen nuen, baneukalako interesa ez soilik emakumeren auzian, baizik eta orokorrean ikusten dituen injustiziekiko, ez? Eta, baina hala ere uste dut guztiok ados egongo zaretela, nik behintzat ez duala gogoratzen, edo behintzat ustut gaur egunean nerabezaroa dagoela askoz gehiago kutsatua sare sozialen bitartez zabaltzen diren kontu guztiengatik, ustut gure garaian etzela inbesterako, eta orain ikuste dituzu rollo podcast batzuk, hau ez, evidentemente, beste batzuk oso txarrak, esate dituztela barbaridade batzuk, eta ez zait ez da buruan sartzen nola komentatzen dituzten horrelako gauzak eta gaztaen artean gerota zabalduago daudela horrelako mobidako, Roma Gallardo bezalako jendea edo ikuspuntu batzuk ukatzen dutena, ukaezina dena, indarkeria matxista ukatzen dutena adibidez, evidentea denean hori gertatzen dela, edo inkluso azken aldian TikToken eta nire behintzat agartez ezkit asko trat wives deitzen dena. Derela emakumeak rollo geratzen direla etxean eta nolabait goraipatzen dutena emakumearen tradiziozko ohitura horiek, ez? Etxean geratu eta senarra lanetik datorrenean afari on bat prestatu, masaje bat eman oinetan, eta guzti hori horrelako mobidak eta iruditzen zait igual gure garaian itzegoela inkutsatua zentzu hortan, eta orain dago ideia reakzionarioak daudela guztiz zabalduak eta bereziki gazte sektorean forma hauen bitartez edo sare sozial hauen bitartez. Gero, evidentemente, sare sozialek ere beste alderdion badaukatela, baina iruditzen zait kuriosoa, ez? Nik uste gaur egun dagoela desinformazio asko. Osea, hainbeste gauza dauzkagu eskuragarri, hainbeste plataforma pasatzen ari garela beste alde batera. Uste dut
gure aurretiko aizpak egin dutela kristoneko lana pitin bat bidea irekitzeko eta laguntzeko guri mailan kolpe bat emateko, ez? Eta ematen du orain hartu dugula askatasun hori edo batzuk, ez? Gero beste alde batera pasatzeko eta adibidez niri horrelako gauzak ez zaizkit agertzen, baina egia da ez ditudalako jarraitzen. Ez orduan bakarrik jarraitzen dut gustatzen zaidana, ni konpartitzen dudana eta ez zaidana gustatzen edo ez dudana konpartitzen askotan nahiago dut ez ikustea edo ez azaleratzea, ze azkenean askotan bestela bakarrik sortzen zait haserre bat barruan, eta nik uste dut bai oso esna gaudela guztiak, eta ez dakit, badaukat konfidantza, nola danak esnatu garela nahiko, eta badagoela jendea egiten duela emakumearen alde, berdintasun baten alde, feminismo horren alde, eta, bueno, konfidantza hori galtzen badut, azkenean, eske ze geratzen zaigu, ez? Bai, bueno, nik uste, nire garaian haurtzaroan eta klasean eta bai bizi izan nuela beste era batean, karo, eta agian zen zuzenagoa, ez, patioan edo emakumei sexualizatzearena edo hori bizi izan dugu, ez, eta baina, karo, gaur egun hori sare sozialekin eta ailegatu gara beste leku batera, ez, eta bai niri arriskutsua iruditzen zaiz, eta, karo, mundu guztiak islatu dezake nahi duena, ez, eta filtrorik gabe, eta orduan, karo, da, bai, eta gainera da, hori norbere burua saltzeko era, ez dela egia, osea, azkenean sare sozialak, da, hori, maskara moduko bat, ez, eta orduan, bai, hori, apurtxo bet filtroa jarri behar diogu gu geuk, ez? Bai, ja gaudela sare sozialekin, ni bai hori, nire garaian, ez dela inbeste pasatu, baina bai egia da agian ez egoela hainbestelako eduki bat zabaldua sare sozialetan eta informatzeko edo formatzeko zure bide propioak aurkitu behar zenituen edo irakurrietzean zure kabuz. Oraintze bertan dugunez superesku edo zein edukia da oso erraz zerbait sinestea eta ez formatzea gehiago edo sakondu gehiago eta lehenengo esto batekin gelditzea eta horregatik ikuste baita daudela asko zabalduago jarrera erreakzionario horiek. Gelditzen garelako lehenengo eduki horrekin, sare sozialetan ikusten dugun lehenengo eduki horrekin eta ez dugu gure kabuz gero gehiago formatzen, gehiago irakurtzen edo informazioa kontrastatzen. Sare sozialen gaiarekin hasita gaudela. Ikusten dugu sarritan emakumeon sexualizazioa sare sozialetan oso zabaldua egon dela azken aldian, zuek esan duzue. Noraino uste duzu ailegatzen dela askatasun hori? Sarritan emakumeon sexualizazioa edo ez dakit, zabalpen hori emakumeon askatasun bezala ikusten da. Ez dakit ze ikuspuntu izango duzuen horren inguruan, edo komentatu nahi duzuen. Guztiz ados esandakoarekin, nik uste dut pasatu garela beste alderdi batera, oso ondo dagoela ez borroka egitea edo erakustea gure gorputza bidaltzeko mezu bat sexualizatzeko, baino egia da pasatu garela guztiz beste alde batera non jendea hartzen du askatasun bat merkatu bat sortzeko, ez? Nire ustez garrantzitsua da jakitea zer nahi dugun gizaki bezala, ja ez emakume edo gizon bezala, baizik eta gizaki bezala, eta askotan pasatzen gara beste aldera. Nahi dugu gauza asko erakutzi eta egiten ari garena da merkatu bat sortzu. Garrantzitsua da pentsatzea askotan igotzen dugunean argazki bat edo bideo bat edo zein gauza, ez? Azkenean jende asko partekatuko du, jende asko ikusiko du eta zelan ikusiko dute hori, ez? Azken fin batean
batean ni egiten badut eskuragarri nire gorputza egiten ari naizena da merkatu bat sortu, arategi bat bezala, eta nire ustez jarri behar ditugu mugak, ez? Pertsonak ez gara zehozer salerosi daitekena, baizik eta badauzkagu baloreak, badauzkagu gauza asko, garrantzitsuak gara eta garrantzi hori gu eman behar diogu gure gorputzari eta gure pertsonari. Azkenean gure balorea beste batzuen esku uzten baldin badugu, akabo. Nik uste guztiz ados, azkenean ez digutena erakutsi niri gutxienez haurtzaroan eta nerabean da autozaintza. Eta uste dut sare sozialekin eta askotan ez dugula hori babesten, eta hori da fokoa, beti gabiltza agian kanpora begira, zer iritzia izango du besteak, edo zer egin dezaket bestea posik egoteko eta ez gure burua zaintzen, eta uste dut hori, foko hori aldatu behar dugula. Nire ustez, zuke Maier egindako galderarekin, ez dela askatasuna igotzea sare sozialetara nahi duzuna. Azken finean emakume langileok zapalduak gaude, gizartean zapalduak gaude, orduan ez gara aski izango hori ez badugu aldatzen, orduan ez dela erabaki azke bat erabakitza zer igo sare sozialetara, baizik eta bai saltzen digutela hori dela askatasuna, eta badirudi askatasun hori lortzerako bidean egin behar dugula lana, baina hori ez dela benetako askatasuna. Azken finean, baldin bagaude zapaldua gizarte batean, egiten dugun edozein gauza ez da aski izateko gauza bat edo ekintzaren bat. Nik esango nuke gaur egun bizi garela sistema cis heteropatriarkal baten baitan, eta sare sozialak ere badirela horren isla bat, eta kontuan izan behar dugula ere hor zer zabaltzen dugun, bai guk igotzen dugun edukia, zein guk ere zabaldu dezakegun edukia beste batek igotakoa dena, eta dut oso garrantzitsua dela guk ere filtro bat jartzea. Beharrezkoa dela guk ere, baitugula gaur egun tresnak gure burua formatzeko eta jakiteko zer den benetan behar duguna etorkizun batean askeak izateko. Orduan, uste dut ere guk jakin behar dugula zerri ematen diogun ahotsa. Gaur egun zabaltzen diren mezuak badirelako ere guk egin batean, eta igual guk ez, badirelako ere sistemaren baitan kokatzen diren perfil jakin batzuk, baina jakin behar dugula ere zeri ematen diogun ahotsa eta zer kontsumitzen dugun guk ere bai, eta oso garrantzitsua dela guk horrere esku hartzea, ze guk ez badugu esku hartzen, ez du beste inork esku hartuko, zeu bada sistemaren mesedetan egindako zerbait. Orduan, guk ez badiogu gure errealitatetik aurre egiten horri, ez dio beste inork aurre egin. Orduan, uste dut oso garrantzitsua dela guk zer kontsumitzen dugun, zer ikusten dugun, zer zabaltzen dugun, eta horri ere gure errealitatetik kritika konstruktibo bat egitea eta ikustea, igual hau ez da nik nahi dudan etorkizun bat, eta nik lan egin barkut bestelako etorkizun bat eraikitzeko. Orduan, horri emango niokenik ere bere biziko garrantzia. Bai, nik uste oroar badagoela gizartean mintzat emakumea bereziki sexualizatua dagoela, ez? Existitzen dela hipersexualizazio bat, sexua badagoela zentroan, eta askotan pentsatzen dugu horren inguruan hartzen ditugun erabaki guztiz libreak direla. Baina uste dut badela azpimarratzeko azkenean askotan desira kanpo faktorek baldintzatzen dutela, ez? Badaukagu harremantzeko forma bat, badaukagu ezarria zer den erakargarria eta zer ez, badaukagu sexuaren ulerkeraren forma bat, guzti horiek kanpo faktoreak dira, ez dira guk modu kontziente eta guztiz libre batean erabakitzen ditugun kontuak. Existitzen direlako hortarako hori ezartzen duten bai baldintza sozialak eta bai baldintza materialak, ez? Eta Eiderrek esan duenaren harira, eta uste dut garrantzitsua dela esaten duzunean merkatu bat sortzen ari garela eta guzti hori, ze uste dut gure sexualizazioa badela benetan diru asko mugitzen duen merkatu bat bultzatzen duen kontu bat, ez?
ez bakarrik prostituzioa edo pornografiari dagokionean, baizik eta argazki horietan ere, ez dakit estetikaren kontuak, ez dakit, ez dela bakarrik hortara mugatzen. Orduan, bada etekin ekonomiko handiak atera daitezkeen esparru bat, eta nolabait gizarteak edo da sistemak berak hori elikatzen jarraitzen du, ez? Sexualizazio hori, eta hori sexua berez erdigunean jartzeko joera hori. Orain, gai hau atera dela eta eztabaida askotan planteatu izan da emakumearen irudia desira eta sexuarekin lotzen dituzten plataforma ezberdinek emakumea indartzen dutela edo nolabait empoderamiento hitza erabiltzen dute. Ez dakit ze iritzi daukazuen horren inguruan edo nola ikusten duzuen kontu hau. A ber, honen arira, nik uste, betidanik izan dela, ez? Eta margolaritzan eta beti erabilira emakumearen gorputza, ez? Eta hori, biluzik eta tal, ez? Orduan, uste dute, bai, betidanik bizi izan dugula, ez? Eta uste dute ez gaituela indartzen, oza, hori, dela hori, konsumo moduan, transmititzen dela, ez? Orduan, bai, uste dut, horrekin apurtu beharko genukela apurtxo bet. Nik uste dut, azkenengo aldietan gertatzen ari dena da, askatasun desira hori hain gure barrunbeetan hain sartuta dago, ez garela konturatzen zelako reperkusioa daukan askatasun nahi hori esaske batean erakustea, ez dakit zelan azaldu. Osea, azkenean askotan nahi dugu askatasuna eskatu eta egiten ari duguna da guztiz kontrakoa. Sortzea, epaiketa bat, sortzea, ematea bestei kapasitate bat gure gorputzekin egitea haiek nahi dutena, ez da... Ez da ezer gertatzen noizbaiten gaizki egiten badugu, ez ikasten dugu gauza hauetatik, askotan zer sortuko dugu bultzatzen gaituena askatasun horri eta beste batean egingo dugu kale eta txarto aterako zaigu eta konturatuko gara eta esango dugu igo dudan hau, ez da zehozer askea baizik eta saltzen ari naiz, ez? Ez da ezer gertatzen, ikasten dugu, ikaste prozesu batean gaude, bizitza ikaste prozesu oso bat da, bizitza osoa daukagu ikasteko. Baina bai, ematen ari gara botere bat, da gainera atera diren hainbat plataforma ezberdinekin, OnlyFans, ez daki zer, niri askotan agertzen zaizkit direla iragarkiak, baina iragarkiak dirua errez ateratzeko. Zu atera dezakezu dirua, zure gorputzarekin, zu aukeratzen duzulako, ez? Da como un empoderamiento de mentira. Guztiz. Osea, saltzen ari zute patriarkatu batetatik, ez, zu zarela aske, zure dirua sortzeko, zure gorputzarekin, eta egiten ari direna da guztiz kontrakoa, ez bender humo, ez, eman nahi dute como el caramelo de la libertad, baino egiten ari direna da zure gorputzarekin kontsumo bat sortu, saldu, eta etekin bat atera. Orduan, non dago askatasun horren muga, nahiko zaila da, ez. Bai, orain etera duzula baita OnlyFanseko kontu hori, bai, hori, esatea saltzen digutela hori, dela guindartzeko, saltza gure gorputza eta ez dakizer, eta dirua erraz irabasteko modu bat dela, baina azken finean argi izan behar dugu dirua irabazten dutenak direla OnlyFanseko buruak edo enpresariak, nola pornografian gertatzen den moduan, azken finean enpresari horiek ateratzen dituzte milioika eta milioika urtero, eta zuk igotzerakoan argazki bat OnlyFansera agian, ez dakit, 10, 100 euro. Ez dakit zenbat izango den, baina azken finean zuzaude zure gorputza saltzen oso diru gutxiagatik, eta gainera hori ez da modu bat diru ateratzeko, eta bestalde daude enpresariak horretaz probesten eta dirua ateratzen zu askoz baino diru gehiago. Orduan, saltzen digutela hori dela guindartzeko modu bat, beste batzuk irabazteko zu baino. Orduan, ez dela, hori ez dela askizatea, ez dela indartzea, emakume bezala indartzea
horrelako gauzak igotzea, baizik eta benetan emakume langileen egora zein den kontziente izatea eta horren aldatzeko borrokan egotea hori bai dela guindartzea emakume bezala. Eta ez igotzea argazkiak edo gure gorputza saltzea. Bai, ni ere gehituko nuke, uste dut pandemiaren ostean egondala hor, erabilera bat, osasunarekin eta gorputzarekin, dagoela hor kanpaina bat superpotentea, hori gorputza zaintzeko eta osasuntsu mantentzeko, eta ez dakize, eta saltzen digute hori 10 gorputzak, eta uste dut hori ez dela askatasuna. Osea, azkenean hori jokatzen detela, kontsumo horrekin, eta orduan, hori.